Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak, trufak, urrakin egina, txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Arizkunen Ordoki Industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra Ordoki poligonoan, 9-4-4-4-8. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Entzule eta ongi etorri bestaz besta programara. Gaur kontan ere Elizondora hurbildu gara. Izan ere gaur kontan ospakizunezko eguna izateaz gain, txapelketa eta lehiaren eguna ere ospatuko da Elizondon. Zer ospatuko den? Zehazki mutilek finaleko, koxkobiltzeko finaleko 5 txartel dituzte jokuan. 9 arituko dira eta bortzo berenak hurrengo astean beran jokatzeko aukera izanen dute. Bertzalde neskek Nafarroko finala jokatuko dute. 2 neskatiko aituko dire gogor txapelaren bila. Eta azkerik Trontzan Euskal Herriko emakumeen txapelketa ere ikusteko aukera izanen dugu. Ikusten duzuenez Elizondon asko dago jokoan eta jendia hurbiltzen dabile. Beraz, lehiarako gogotsu bazaudete, zatozte gurekin.
Gonzalo Aztarna gizotearentzat. Gaua benetan guztia, bigarren abentxe ere Azondoa eta Sorongo. Aipatu behar dago Azpiazaran eta Gonzalo bikote gorria Nafarroako txapeldun sortatu zirela aurreko zanberdinetan eta joan urteko Nafarroako eta Euskal Herriko txapeldunak ditugula. Hirugarren gorria eman diote Azpiazaran eta Gonzalo baitan ere Sorongo eta Ikari Azondoak ere. Laugarren gorria Itxaso Gonzalo eta Leia Estrazaranitza proba biziadoa. Amar eta eman beharra. Eta momentuz lan erdietara urbiltzen ari direnean, beste bateko abantaia. Gonzalo eta Aztarnaren eralde. Hau, Vanessa, gero.
lokotxuiltze txapelketako sariak emanen ditugu eta ondoren Euskal Herriko brontzalarien txapelak. Baina aurretik aipatu nahiko nuke datorren igandean hilaren 29an beran jokatuko den Nafarroako lokotxuiltze txapelketan arituko diren 5 kilolariak. 5. postuan Fernando Etxegaray, 4. Imanol Cañamares, 3. Asier Gamio, 2. Aitor Alonso eta lehenengo postuan Aitor Blanco barkatu eta lehenengo postuan Alice Alonso. Horiek izango dira txapelketako final handian parte hartuko duten 5 lokotxuiltzaileak. Eta esan bezala, sari banaketari emango diogu txanda oraintxe. Nafarroako emakumezkoen lokotxuiltze txapelketan 2. postuan Maialen Laguntza. Hortxe dugu sariak banak. Benito, sariak banatzen. Eta joaten urtean, azkenengo urteetan egin duen bezala, Nafarroako lokotxuiltze txapeldun Laika Aristegi. Lasterka etortzeko ere indarrak oraindik baditu. Hortxe, plazan erdi-erdian. Hortxe, txapela. Eta txalo bero bat 2 kirolari handia hauentzat txapelketa ederra jokatu dute. Eta hortxe izan ditugu. Eta Euskal Herriko arpanlari txapelketako final handi honetan 2. postuan Nerea Sorordo eta Irati Astondoa. 4 minutu eta 54 segundoko denborarekin. Hortxe ditugu bai, 2 kirolari handi hauek, Aizkoran, Segan, herri kirolari peto-petoak ditugu biak ere. Eta Euskal Herriko txapeldun, beste behin. Eta marka bikaina eginda gainera 3 minutu eta 57 segundo. Itxaso Gonzalo eta Leire Astiazara. Hortxe Euskal Herriko Herrikidol Federazioko oroigarria eta txapelak. Txalo bero bat txapeldunentzat eta baita Irati eta Nerearentzat. Hortxe du txalo bero bat gaurkoan parte hartu dute kirolari guztientzat. Hau izan da gaurko jaialdiak eman duen guztia. Eskerrik asko bertara hurbildu zareten guztioi. Txapelketa eta sailkapen proba benetan ziragarriak ikusi ditugu. Eta hurrengora arte, besterik gabe gustu baldin baduzue datorren igandean beran izanen duzue Nafarroako lokotxuiltze txapelketako finala ikusgai. Agur eta hurrengora arte. Hemen daukagu Alice Alonso, gaurkoan lehenengo postuan sailkatu dena. Eta horren bestez, berako finalera zuzenean pasako dena. Zorionak Alice, zer moduz? Eskerrik asko.
Ongi, helburua finalean sartzea zen, hortara gentozen eta gustora lanak eginda. Bueno, konta iguzu, herri kirolen munduan urte asko daramazkizu dagoeneko, ezta? Bai, bueno, txikitan hasi ginen ikastolan, gero institutoan, kadete eta infantiletan, gero unibertsitatean utzi eta berreskuratu sokatiran, eta bueno, aurten atera gara lehenengo aldiz lokotxetara. Eta orain arte zertan ibili zara? Orain arte, maiatzan bukatzen da sokatira txapelketa eta soka utzi eta hasi ginen korrika pixka bat, lokotxak probatzen, enintzen probatua eta gustora egia esan. Zer da zaiena lokotxetan aritzerakoan? Sartzea, lokotxa sartzea. Hemen fallatzen ez duena, gaur, sortea izan dut, 2 fallatu ditut bakarrik eta beste geixeo fallatu dute eta hori izan da klabea. Hortxe joaten dira segunduak erran daiteke? Pentsatzen dut baiet, gaur behintzat ala izan da. Asko korrikantzen ez duen norbait, ez badago, normalean hor dago klabea. Zu erditik hasi zara biltzen lokotxak eta ondoti bukaera hasiera estrategiaren bada edo kasualitatez? Bai, tarteka nire ideia esfortzua aldatzea da. Hasieran pixkat hankak berotu eta estutzeko, eta gero rekuperatu, atzera joan, txandaka joatea. Ederki, eta berarako ongi egonen zara, igandean jokatuko da berakoa, nola ikusten zara? Bueno, ikusiko dugu, ez? Gaur, helburua esan bezala beran sartzea zen, eta gaur, erdi minakin bukatu dugu, baina ateako gara, eta jazta, pozik, bertan egotearekin pozik. Ederki, mil esker, eta ea beran ere zorta dugazun eta lehenengo postua berreskuratzen duzu. Vale, mil esker. Gero arte. Vale, aio. Aitor Brankok berriz bigarren postua lortu eta zenbat minuturekin? 6 eta 40 uste dut egin duela. Bueno, nola izan da esperientzia? Lehenengo aldia alda aurkezten zarela, ez da? Ez, iaz izan zen lehenengo aldia aurkeztu nintzena eta iaz txapeldun atera nintzen. Eta gaur berriz errepikatu egin dugu eta ez nahi ziaz bezain finibili, baina ongi egin dugu ja. Hala ere, berarako txartela daukazu eta beran dago finala eta hor jokatuko da guztia. Bai, ez dago bat ere argi gainean norri aterako den garai, ez dago favoritorik eta nik uste dut hori ikusteko polita izango dela igandeko. Bueno, zure kasuan nolatan hasi ziren lokotxetan? Lokotxetan, hori, esan dizudan, ahiaz hasi nintzen, ze txapelketarako gutxi zeuden, txapelketarako soilik bi atera ziren egiteko, eta esan zidaten federazioetik deitu ninduten, animatzen nintzen egitera, eta ni baiet. Ez nuen inoiz probatu, baina, eta animatu egin nintzen, eta egia esan hori ongi atera zitzaian. Lehenagotik ibilia zinen bertze kirolen batean, herri kirolen barruan? Bai, duela 3 urte nabil txantrea sokatira taldean, eta gabiltza, udan ez dugu hainbeste egiten, baina bendik 2 urterako mundialako hasi gara prestatzen ja, eta horretan ibiltzen gara, bizkat. Eta bertan lokotxetan edo sokatiran aurkeztuko zara? Han, sokatiran, bai, urtean zehar sokatiran egiten dugu. Ederki, eta bukatzeko berarako ze espektatiba entrenuak nola egingo dituzu? Entrenoa gutxi, egun gutxi gelditzen dira, eta igual punteria pixka bat zorroztuko dugu, baina ezer gutxi gehiago. Garrantzitsua punteria da? Bai, punteria eta hori, eta ez faiatzea. Azkenan berdin da 3. edo 4. lokotxetik gotatzea, baina egin behar dena sartu, utxik ez egitea, hori da garrantzitsuena. Ederki, sorte hon iganderako, datorren igandean jokatuko delako beran, eta ea berriz ere txapela lortzen du. Bai, ja sorte dugun. Ni esker. Aser Gamio izan da lehenengo txandan aritu dena, lehenengo postua lortu du eta 3. gelditu da sailkapenean, baina alare lan ederrarekin, zer moduz Asier? Bai, ongi, bai, gustora, lan ederra, bai. Espero baina izobe, gustora. Bueno, lehenengo urte alduzu aurkezten zaren hauneta? Bai, hemen koizkoetan da, bai. Aitzen gara bertze modalietan, zaukuen gita olaitzen ez, baina koizkoetan bai. Eta gogorra da koizko biltzea? Gogorra, Prueba luzea da, bai. Prueba luzea da, fisikoamente beharra gogorra, bai. Eta entrenatzen nola ibilizara? Zu bakarrik ibilizara edo nola? Bastandik ez zagoen jende gehiago? Ez, etxean, dena karrikat izakin markatu eta koizko biltzen. Eta zuretako zer da gogorrena edo proba honen zailtasuna handiena? Netako igual, azkeneko koizkoa biltzea, luzera gehiena imarrean laizterka, fisikamente hor bortxatzen da gehienik, bai. Eta nekea erortzean hartzera gatian eta hor nekatuko dire belauna eta dena, Txarra da, zebiarra makurtu, zutitu, abiatu, gelditu bota, bai, hasi gelditu, bai. Eta punterie ere bai, ensaiatzen ibilizara entrenatzen? Bai, punterie gehienik, bai.
hoi da nik gainan duten fuertenek, nire fuertea da punteria, eta horren punteria alita gehiena, eta gero ja fisikamente egurreman eta gustu arte. Orain hartin zinuen hemen bezalako denbora ona edo antzeko? Pues ez, egiarran gaurkoa arron konten atran ditzen, nik 7 minutu inguren ibiltzen ditzen, eta gaur 10 segundo mejoratu dut, bai. Eta berakoa nolak uste iztu, kargatuak duzu hankak, deskargatuko dire? Kusi beharra, momentuan ongi hori beruan, bier eta nola ikitzen gara, baina, peleatu gongo da, dena gortxea gabiltza, bai. Eta gogotxo zaude, ilusioz, esperantzaz? Bai, kiston gogoekin, bai, nuen pentsatzen era iateko nintzela egun hortara, baina orai planak urretutak aiatuarko era eta igendera. Orde, Lizondoko bestetan trago bakar bat ere, Nire, Lizondoko bestak akitu diren aski. Ederki, bueno, zoriona gaurko postuengatik eta kusko datzu guberan. Hoixain, esker mile. Itxaso Onsalo eta Leire Astiasalan ere bertan ditugu gaurkoan arpanean lehenengo postua eta txapela lortu dutenak, zorionak, zer moduz? Eskerrik asko, ongi paliza pixkat hartuta. Bueno, konta iguzuen, noiz hasi zarete zuek pixkat entrenatzen eta arpanaren munduan sartzen? Arpana mundun ja badia 6-7 urte itzen gala, eta entrenatzen aurrena izaten den Nafarroko txapelketa San Ferminetan, eta horreko prestatu geha eta bain segidan Euskal Herrikoa. Zuek herri berdinekoak zarete edo nola antolatzen zarete entrenatzeko? Ez, bea aresoarra da, ni zizurkilen bizi naiz, eta mugaire etortze geha entrenatzea, osea, bakoitza punta banatatik toki batien elkartze geha bai. Eta nolatan hasi zineten biak bikote, filina ikusi zenuten, elkartu egin zizuten, nola izan zen? Bueno, launa ginen aspalditikan, eta bueno, juerga baten nerea sorondo ezautze genuen, eta bueno, la seginan izketan, mugaire etortze zala, eta bueno, guk eporatu behar gendula, eta tonta seginan, eta azkenean gustatu zitzaigun da, segin dugu. Eta nola entrenatzen zarete arpanean ibiltzeko, zer da garrantzitsua? Zure bikotekin koordinatzen git, teknik hartzea, eta gero fisikoa itea, eta gustu hartzea zure parejakin, da disfrutatzea mozten. Eta baza ez ere fisikoa, zer da, hankak, besuak, arnasa, zer da garrantzitsua? Dena koordinatzea. Horren gorputz osoaren koordinazioa behar da? Bai. Eta pixkat hasieran frustrazioa sentitzen alda alako kirol gogorrean astean? Bai, bueno, hasieran, karo, kanpotekan bire du da oso horreixa Mateo, baina astezdea eta 2 korte ezin genitun nien, da ja, laugarren bat aiatu ginean, bueno, de repente txapelketa eta behar gendula eta 10 korte, eta bueno, inez, lortzen da. Arron finak mozten dituzue beti ere, eta horrek ere bai edukiko du zailtasun puntu bat, hau da, beldurrez egonez aretea baten bat erditik puskatuko den, edo ez? Erditik puskatu baino gehiago ateratzeko bildurra. Gaur batian edo bitan ibiligea bildur horrekin, baina bueno, lori gila hartutar ez du balio, orduan hartu behar diozu truko hoi tamainakoa moztea. Eta entrenamentutan gaur bezain gogor jartzen zaizu entrenatzailea edo normalean lasaiago ibiltzen da? Ez, beti serio jartzen zaio, gure pixko atinazteko bainokoan izketan igual hastemeik, orduan, ez, serio. Orduan eskertzekoa da ere pixka gogortasuna kirol hauetan gero errekorrela hurbildu ahal izateko? Bai, dudik gabe, eskertzen dugu, gaina bere hotxa bilatzen dugu, lan aitzeko eta bai. Eta pixkat botatzen duzu faltan emakume gehiago arpanean aitza eta pixkat kompetentzia handitzea edo jende gehiago bederen ikustea emakumezkoa gehien bat herri kiroletan? Bai, gaur de hecho bi pareja bakarrik izan geha eta azkenen motivazio aldetik bai, beste pareja gehiago izan da, gehiago motibatzea, ez? Peligro txapela galtzeko arrisku ikustean, gure burua ere gehiago exigitzaieu. Baina, bueno, animatzean guk hemendikan deialdia bialtzen dugu, Aukera da, behintzat, bai, hori da. Eta zenbat entrenamentu egite dituzu astean bat interesatu da lima dago jakiteko pixkat? Bai, segun, 2-3 entrenamentu bintzat sartu behar dira. Eta gero korrika pixkat eta gimnasiora ere bai edo ez? Bueno, ikema da komen idena itea. Aldik eta gehien hobez, tala? Bai. Bueno, zorionak berriz ere eta espero dezagun hainbat plazetan zoi berriz ikustia eta plazera handia izan da. Bai, zurei. Gero arte bikote. Eskerrik asko. Eta hemen dugu Maika Aristegi, Goizko Biltzean lehenengo posto lortu duena, eta alde guztietara lasterka baten dena, zoriona Maika, zer modu? Eskerrik asko, baina ongiena, bai. Bueno, urte batzu dara mazkizu herri kiroletan, eta gero eta gaztiago kustetatzugu, zein da errezeta? Bueno, egia erranda, segi. Behin utzizkero, ja nik uste nintzilek arrankatuko, baina bainik aktibo segitzen dut, eta noiz arte segitzen duten. Eta pixka zein izaten da zure rutina, ze azkenean Goizko Biltzean goiti beiti alde batera bertzera nekatu ere inen da kuadril bet, Bueno, egia errani azkeneko urtiotan hasitzen nahi zurrutinak biltzen, eta pixko nekatu sentitzen izenin, antzingo biltzen ditut, hor deskantzatzen dut, eta berri zen urruti baten naiz, eta hola, pixko bat gorputzak manatzen du nola ibili.
Eta pixkat, etxean ere bai koizkoekin entrenatzen zara, mendira baten zara laizterka egitera, zeiten duzu? Bueno, egia erran, bai, koiskorrak ere egiten dire, pixko eta zertatzeko tola, baina, bueno, nire mendi bueltak ere bai, eta, bueno, bertze kirolaten eraitzen naiz, aizkorin eta hori, eta, bueno, egia erran dentiken pixko eta egiten dut. Eta zein duzu gustokuen? Bueno, dena gustatzen zait, Koiskorra tokatzkin erraten dut, bueno, gaur ingo nuka aizkora, eta aizkora tokatzkin, bueno, gaur koiskorra, eta, bueno, dena gustatzen zait, bai. Igual, zailtasun handigoa aizkorak teknikaldetik? Bueno, egia erran oso desberdina da, bai. Koiskorrak eta hori kirola korrika mundu izan du da beti neria, ni txiki-txikitiken egin dut korrika, eta, bueno, merkina eta errexeren ikuste korrika egitea dela niretzat, bai. Hori ere hala da, materialan eta dirua hunditzere gastatuko duzu ez, herri kirolen baitan? Bueno, lokotxa eta hori ja ez du gasturik, baina, bueno, aizkola eta hori, behar duzu, egurra behar duzu, aizkola behar duzu, eta, bueno, horrek gasto gehiago du, bai. Gaur neska gazte bat eduki dugu, Antsoaindik etorri dena, baina nola ikusten duzu emakume gutxi faltan botatzen altuzu emakume gehiago herri kiroletan eta koizko biltzetan? Bueno, egia erran aurte nahiko motxel ikusten dut, nola Ingudiare Iruñean bi bakarratera ginen, eta lokotxatan ere bai, eta bueno, lehen guztian 6 edo baginen Ingudian, eta lokotxatan ere, bueno, lehenbiziko aurten ere 7 apuntatua, eta bueno, pixkanaka joan dire desapuntatzen, entrenatu behar da, espazizu ongi atetzen, eta bueno, azkenin behintzat, bi izan dugula, eta bueno, poziken egin dela behintzat. Eta jendeak hain errexuztian arrazoia zein uste duzu dela, gian taldia ez delako sortzen, arraunek agarri delako? Bueno, hau bakarraka egiteko lana da, eta bueno, nik uste hau errexagoa dela, baina bueno, behar du konstante eta segitu behar duzu, eta marka batzuk ere hor daude, eta bueno, ez da hainen errexare, hori ja lantik aparte egin behar den lana bat da, eta bueno, hori da dena bai. Eta udan zehar nondik ibiliko zara? Bueno, ibiliko naiz banabile, ja Ingudiko txapelare irabazi dut. Ama txapelez beti etxia hor du, Bueno, egiaren 2 edo baditut, eta bueno, bai. Eta bueno, gero aizkoran ere bai, exhibizio bastante egiten ari gara urten, eta bueno, udan bestatan deitzen badute aizkora, Ingudi bada Ingudi, eta lokotxa bada lokotxak, bai. Orduan alde guztietan ikusteko aukera izanen dugu Maika, ez dala? Bai, egiaren hor nabile, bai. Ederki disfrutatu gaurko txapelaz ere bai, eta abudo 50. iritsiko da, ez dala? Bueno, el que sigue lo consigue, eta a ver, bueno, venga, mila esker. Ederki gero hartia. Vale, agur. Eta hementxe dugu entrenatzaile fina gaur ere gogorraitu dena beren eskatxak animatzen, eta azkenean ez dute errekorra lortu, baino ia, ez dala? Ba, hortzen ibiliz, dezima segundu bat zun barrenian, ez da, gola da, karta alde batera erori du bestera, eta orduan alde kontrarako joan ziote, baina, bueno, uste dut urruti xemarrere mandugule urra, eta adirazi ozen behar den bazala urbildik ez dute lehen urruti xiotik, eta ez zauzin hainen entzumena azkarrakin entzuteko, eta hortzen joan da, baina abildedia bazakoten, eta horrengo baten ingo dute. Bueno, alare urte pila bat daramazkizu herri kirolen munduan bueltaka eta hainbat emakumeri ere bai plazak erakusten eta entrenatzen. Nola da zure esperientzia urte guzti hauetan zehar? Nola sentitzen da bat? Bueno, hau bakizu beti dago zenbatuz beti segi imerra daula, eta nahiko gogorra da, baina bueno, gogorra horren barrenin ere bai badu bere positibidadia. Jende gaztia ingurutzen zizu, nahi dula zerbait egin, eta bueno, zure aholkoen barrenian sartzea gostatzen zio, honek erranakoaren barreni, baina azkenian gogudun sartzen da eta gero emaitzeko retortzen die. Herri kirolak nola ikusten duzu? Azken urtetan gero eta jende gehiago, gutiago, ikusten da oini badagola afizioa gazten artean, nola ikuste dizu? Nik uste oainiken badagola, baina behar bada honako gogortasun hori pixko bat bajatu dela. Nahi du azale xiotik pasa eta herri kirola ez da azaletik pasatu ez da demostratzen lehengo gure aurrekuak azaltzen zuten bezala gogortasun baten barrenien eta badia oainik ere gogortzen dira, baina gostatzen zuten denbora gehiago, zamurrago azire egiten dielakoz. Gizonak oinik badaude eta betetzen duzte postu batzuk, baino emakumeen kasuen beti eskaz, beti ere gutxi. Nola eginen dugu emakume hauek animatzeko eta herri kiroletan hasteko? Nola eginen dugu? Pixkota ausartak izan, batzutan itxetikan, ez dakit itxeko lan batzuak utzita ateri eta beste batzuk probatu eta plazaratu pixko bat, ez dakit, prestakuntza txiki batzukin hasi eta pixkan gogorri zaten ikasi, gogortasunan barrenien sartzen ikasi.
herri kirolak badu lana eta badu esfortzua, baina ere bai gastua ere bai, ez? Azpenean egurra, gauz bat, bertzea materiala, ez da merke atrako edo nola? Hori du gauz bat honek behar dela laguntza pixkot eta ez dakit gure instituzio horiek hor gainin dauzen horiek ez diote ikusten egunin bertzerik, egunin igual erratuta aize politia, baina biztarteko laguntza hortan ez di sartzen, eta berre egun bat sartzen dien, eta orduan bai egurra, bai erramienta badago hor, eta gero dakiuna pixka bat, eitzen garan pixko bat hor implikatu edo sartu ordu batzuk horiekin hor dedikatzera, ez betiko batzu bakarrak. Azkenean itzaleko lana handitzetan ez baita baloratzen, ez dela? Hori da gutxien ikusten dena eta honiztan merituak handina duna, baina bueno, ikusten da baita emakumezkoak plazaratu dira eta idela lan batzuk onak agertzen eta hor seinale da itzaleko lana nomatxe badagoela eta aidela pixka bat balortzen zuztela gero hemengo maitzakin. Bueno, San Ferminetan txapelketa batzuk eta final batzuk ikusi genitun, gaur ere ikusi dugu, eta udan zehar batzuk gehiago egonen dire edo nola daie agenda? Bai, oainik erakustaldi zaila bat baditu inbarrak, antzinera, harri-zarri hartu baditu lakoz, eta baitere bat dire oainik txapelketak bihar bada emakume maila izkora ja pasatu zen, bai eta ere trontzekuta gauza, oain gizonezkoak tokatuko da gehiago. Berriz ere udazkenien izango da hortan emakumezko eskolarriko kopa Trinidad plazan, baina hori ja geroago. Ederki, bueno, espero dezagun zuk lanian jarraitzia, ederkiten duzuta, eta emakume pila bat eta gizon pila bat etortzen baitira plazetara, eta honek urte luzez jarraitzen duen. Nik ala nahi nuke eta espero talizatia eta elkar soportatzea baizu hemen tartekin elkarreriko hortu behar da eta agindu batzen azpegin eta batzutan igual ez dire euki izatea, baina jakin behar da iresten eta atzina sei ezagun. Ederki, mila eskerra handi. Zueri. Gero hartio. Gero arte, aio. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolatea almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9 4 8 4 4 8 8.